Bueno, eguerdion eta mila esker gurekin biltzeagatik liburu aurkezpen bikoitz honetara. Gutxitan egiten dugu horrelakorik, baina gaur bada horretarako motibo bat baino gehiago. Lehendabiziko motiboa gaur bi liburu aurkeztearen lehendabiziko motiboa da. Biak izan direla lehenagotik Albert Daniaren katalogoan sarbidea izan dutenak. Bai Irene Nemirovskiren suite frantsesa, 2011an lehen aldiz argitaratu genuena, bai kuaderno handia, Agota Kristofena, 1987an argitaratu genuena lehen aldiz. Europako literaturaren bi maisulanen aurrean gaude. Maisulan hitza merke xamar dabil batzutan, baino Irene Nemirovskiren suite frantsesaren kasuan eta Agota Kristofen kuaderno handiaren kasuan guztiz justifikatuta dago maisulan hitza eta kontzeptua erabiltzea. Eta, besterik gabe hasiko gera lehendabizikotik, eta lehendabizikoa noski Irene Nemirovskiren suite frantsesa da. Suite frantsesari buruz, suite frantsesaren edukiari buruz, hitz egingo dugu ondoren Aritz Galarragak, bera izan baita liburu honen editore ere. Ni aurretik arituko naiz pixka bat zergatik gaur berriz ere aurkeztu liburu hau, eta zergatik liburu honen azalak dakarren bertsio argitaragabea dioen baikur hori. Suite frantsesa eren ibilbidea oso berezia izan zen, lehen dabiziko momentutik izan zen, liburu bat postumoa, Irene Nemirovski Auschwitzen hil ondoren, baina ez ondoren bere alabaizik eta handik urte batzuetara, argitaratu zen liburua. Sekulako arrakasta izan zuen, eta sekulako arrakasta izateaz aparte berehala onartu zen Europako literaturaren monumentuen artean. Monumentu kontzeptua bera ere lehen aipatu dudan bezala edo aipatu dudanez maisulan hitzari buruz, igual abusua izaten da, baina kasu honetan ez dago abusurik. Suite frantsesa Europako literaturaren monumentu oinarrizko bada, fundamentala. Arrazoi batengatik baino gehiagorengatik. Lehendabizikoa eta niretzako funtsezkoena da Irene Nemirovskik berak darabilen teknika eta kontatzeko era guztiz harrigarria da. Harrigarria da ez bakarrik duen eraginkortasunarengatik eta lortzen duen berehalako eraginarengatik, baizik eta kontatzen dena praktikamente denbora errealean gertatzen ari baita Irene Nemirovskiren inguruan. Gero Aritzek azalduko dizue, zehatzago, baina gai eta aroa da Frantziaren okupazioa naziek 1940an egin zutena. Oain zergatik dan bertsio argitaragabea nondik datorkio suite frantsesaren argitalpen honi azpititulu hori. Irene Nemirovski lanean jarraitu zuen, bere literaturgintzan jarraitu zuen, Gestapok eta bitxiko gobernuak atxilotu, baina
oso denbora gutxi lehenago arte. Egun batzuk lehenago arte. Eta jarraitzen zuen etengabe, eta oso bereziki suite frantsesaren lehendabiziko zatia dan ekaitza ekainean, deitzen den horretan, horren gainean gauzak garbituz, argituz, soiluz, kimatuz, alegia egia bihurtuz, behin baino gehiagotan eta idazle batek baino gehiagok esan izan dutena, idaztea zuzentzea da. Hortan, eman zuen Irene Nemiroskik bere azkeneko langintza. Suite frantsesa hobetzen, zorrozten, garbitzen, eraginkorragoa egiten. Horretan eman zuen denbora. Bereziki lehendabiziko zatia. Ekaitza ekainean. Gertatzen dena da, gero argitara eman zen lehendabiziko liburu hura, etzan berak azkeneko momentura arte landutakoa, baizik eta lehenago utzitako, berak langai moduan erabilitako zirriborroa esan dezagun. Hoixe zan. Eta hori eman da urtetan, bersio definitibotzat. Harik eta bere alaba Dennis Epstein hiltzanean, agertu ziren paper batzuk gauzak berraztertzera behartu gaituzten arte. Bi aditu izan dira berraztertze horren ardura beren gain hartu dutenak. Batetik Olivier Philipponat eta bestetik Teresa Luzon. Beraiek eskutan hartu zuten alabak urtetan eta urtetan gordeta izan zuen suite frantsesaren bersio landuago hori, aztertu dute goitik bera non ziren aldaketak. Esan beharra dago Irenek lan egiten zuela bere senarrak Epstein izenekoak noain izena ez zait burura etorriko, baina, nola nahi ere, Epstein, bere senarrak, mekanografiatutako testuaren gainean lan egin zuen Irenek, eta oharroiek, eskuz egindako oharroiek, dira azkenean bersio argitaragabe honen oinarrian daudenak. Beraz, gaur ezagutzera ematen dugun, euskaraz gaur ezagutzera ematen dugun bersio argitaragabe honek dakarrena da Irene Nemiroskiren azken lanketa. Soilik nahi baldin badezue kontukitatze historiko bat egingo dut, batzutan editoreak bere barruko deabroei irtenbidea eman behar izaten dielako. 2011an liburu honen proiektua onartu genuenean edo hartu genuenean eskuartean, diru laguntza bat eskatu zuen Alberdaniak Europako diru laguntzetan. Ukatu zitzaigun diru laguntza. Ez naiz ni nor esateko eman behar zitzaigun edo zitzaigun eman behar, baina bai aipatuko dudala zein izan zan eman zitzaigun arrazoia. Izena gogoratu nahi ez dudan Europako, Bruselako eurokrata batek idatzi zigun horrelako zerbait, ez hitzeziz baino horrelako zerbait. Obra honek ez du Europako literaturaren oinarrian dauden obren artean egoteko behar dan maila. Europako eurokrata batek emandako arrazoia suite frantsesari buruz.
denborak bueno, denborak eta beste gauza askok, baina denborak bereziki ez bakarrik kendu dio arrazoia eurokrata horri, arrazoia eman dio bai Ireneren lanketa eta asmo literarioari, eta bai Europako irakurle asko eta askori. Bueno, horren bestez eta kontukitatze txiki honen ondoren Aritz zurea da hitza. Bai, mila esker Jorge, eta inoiz baino hobekiago nirea da hitza, esenez irudia, arazo tekniko batzuek medio, baina oso ongi datorkit zuk oraintxe aipatu duzun anekdota hori, anekdota burokratiko hori, zein zuzen uste dut dagoeneko zalantza gutxi dagoela, ezta? Hemen gaur aurkezten ariaren liburua, literaturaren gailurretako bat dena, behintzat bai Bigarren Mundu Gerraz hitz egiten duen literaturarena, hori dagoeneko nik uste inor gutxik ukatzen diola Nemirovskiri eta batez ere bere suite frantsesa eleberriari, hain zuzen naziek Frantzian egin zuten jazarpenaren testigantza ezin baliotsuago baita. Eta ez da bakarrik zuk Jorge ondo aipatu duzun bezala liburuak berak daukan balio literarioa. Ze azpimarratzeko modukoa da, era berean gertaerak, gertatu bitartean, gertaera horiek hain justu jasotzeko eta eleberri batean biltzeko daukan argitasun, autore. Hau da, Bigarren Mundu Gerraz bai, asko idatzi izan da, asko memoriaren literatura deitzen diogun hori, oroitzapenak eta bar, fikzioa agian gutxiago, Baina gehienek egin izan dute, esan ezaguna, posteriori, Hau da, posteriori egindako idazketak izan dira, behin gerra bukatu eta onik, edo behintzat bizirik, atera diren horiek egin duten literatura, gehien bat. Eta Nemirovskiren bertuteetako bat da injustu, ari zaigula gerra kontatzen, eta ez lehen lerroa, bai nolabait herritarren ihesaldi izan dezagun zalapartatsu ero eta kaotiko hori, eta azkenerako nazien okupazioa edo inbasioa deitzen diogun hori, baina ari zaigu kontatzen hain justu gertatzen ari den unean berean, bertatik bertara, testigu erabat privilegiatua, Eta gainera egiten du gauza bitxia hau ere bai, fikzioaren bitartez, ez da oso ohitua, Eta nire ustean bi gauzak oso balioan jartzeko modukoa dira, eta meritu bikoitza dauka zentzu horretan liburu honek, Hau da, gertaera gertatu bitartean ari zaigula kontatzen, eta egiten digula gainera kontaera hori fikzioaren bidez, eta ez, zan ez dugune, kronika edo testigantza edo auskalo memoria bilketa batek bidez, Noski, 1942an, bukatu gabe, bukatutzat eman behar izan zen novela, edo eman behar izan zuen autoreak novela, Aipatu duzun bezala, Jorge, naziek Auschwitzera eraman zuten, deportatu zuten, judutarra izatearen akusaziopean, eta bertan hil zen, urte hartako abuztuaren 17an. Eta, bitxia da alaber, nola eskuizkribua egon alizan den, hainbeste urtean, gordeta esan dezagun nola baita, orain badakigu, liburu berzio argitarabide honen testuei esker badakigu, gauza bat dela eskuizkribua gordean egotea, baina ez zela egun geldirik. Alabak, aditu bat ipasaziola, adituak irakurri bai, balioa ere aitortu bai, baina argitara gabe usteko gomendio eman ziola, eta bar. Hau da, liburuaren intrahistoria, publikatu zen arte ere oso berezia, Eta 2004 urte arte, ez zen lehen berzio hori, orain artean kanonikoa zela uste genuen hori publikatu, Eta arrakasta, hain zuzen Jorge bai, bere alakoa izan zen. 200.000 ale saldu ziren lehen 2 hilabeteetan, Hau da, datu hau, Europako funtzionario horrek, jakin nahi izan balu, publikoa zen, horrez. Arrakastari dagokionez behintzat, bere alakoa izan zen eta oso ondi. Eta, horrek guztiak egiten du, nire ustean behintzat, eleberria bezain pasionantea izatea, eleberriaren beraren historia.
idazteko moduagatik, zer testu inguruan idatzi zen, baina gero ere nola mantendu zen ezkutuan, erdi ezkutuan publikatu den arte, eta orain gainera beste buelta bat dauka, ez? Hau da, bersio argitaragailu bat azaldu da, nolabait 2004ko ura hobetzera datorrena, esan dezagun definitiboagoa dela, noski beti ere, definitibotzat jo ezin dezakegun arren, ez? Autoreak lanean ari zela ezagutu baitzuen heriotza, ez? Eta Albert Daniek lehen aldiz argitaratu zuen eleberri honen euskarazko bertsioa esan dugu 2011an, eta nik uste dut bertsio berri eta orain artean argitarabe honek nolabait kapitulo berri bat gehitzen diola, ez? Eleberriaren historia pasionante horri. Jorge zuko oso ondo esan duzu bezala, tira, bertsio argitarabe honek Nemirovskiren alaba, Denis Epstein hil ondoren, Olivier Filipona eta Teresa Luzone adituek ezagutu eta aztertu duten eskuizkriboa da. Atxilotu baina oso gutxi lehenagora arte, Irenek landua, eta gero bere senarrak Michel Epstein mekanografiatua, eta gero gainera Ireneren ohar batzuk dauzkana gainetik oraindik, ez? Beraz, gehien gerturatzen dena da, nolabait, bersio definitibo horretan, ez? Eta horreko iziarekeko aldaketa nagusiak, lehenengo zati horretan, ez? Ekainean lehen zati horri dagozkio batez ere, bigarren zatiari, doltxe zatiari, ez ziolako denborarik eman, ez? Segurazki aldaketak eta zuzenketak egiteko. Baina gainera, honen balio nagusietako bat, hori izateaz aparte, baditu beste meritu importante batzuk, eta da, liburuak biltzen dituen paratestua. Narrazioa bera biltzen duten, aurretik eta atzetik, bestelako testu horiek, ez? Hasteko Olivier Filiponaten hitzaurre bat, eta Teresa Luzonen hitzatzea, ez? Baina gero, hori ez gain, esan dezagun, eranskina importante bat ere badakar, liburu honek, eta da idazlearen beraren lanketaren berri ematen duen testu bat, ez? Eta da, izena du Doltxe eta Kaptibiteri buruzko lan oharra. Testu bat liburuan biltzen dena, eta 1952ko martxoko data daramana, hau da, idazlea atxilotu, baina hilabete gutxi batzuk aurrekoa. Eta gero, azkenik, beste laugarren testu bat ere badakar liburuak, eta da Nikola Dople, Nemirovskiren eskubideen jabeen izenean, irakurleari idazten dion ohar bat. Beste testu hauek guztiek janzten dute oraindik gehiago, eta ematen diote testu inguru egokiagoa, eta laguntzen dute hobeto ulertzen Nemirovskiren testua, eta Nemirovski testu hori idatzi zuen kontestua. Eta nik uste euskaraz egin beharreko gauza bat zela. Lehen bersio hura, Albert Daniek 2011an atera eta gero, nik uste bersio argitarabe hau ere ateratzeko modukoa dela, ze hobeki ezagutzera ematen digu Nemirovskiren maistru lan edo maistra lan, ez dakit nola esan beharko litzatekeen, maistra lana den zuit frantsesa eleberria, ez? Eta kuriositate bezala esan inguruko hizkuntzek oraindik egin ez duten gauza bat dela, hau da, euskaraz gaur liburu hau aurkezten dugun bezala, inguruko hizkuntzetan oraindik ez dute editatu, liburu hau ez dute argitaratu, adibidez gaztelaniaz, eta euskaraz bai. Eta nik uste hori posteko moduko gauza batera, ez? Jorge, anekdota personal bat kontatu duenez, nik beste bat kontatuko dut. Nik Nemirovskiren berri lehen aldiz, 2008 inguruan izan nuen, Rafael Txirbez idazleak aipatuta, ari egin nion elkarrizketa batean atera baitzen, Nemirovskiren izena. Eta, kurioso da, baina Txirbezek 2008 hartan, nolabait, konparatzen zuen, Nemirovskiren eleberriak azaltzen duen giroa eta garaia, hain justu 21. mende hasiera horretako garai horrekin, ez? 2008an logratu egin nuen elkarrizketa, eta erantzun batean zera esan zidan.
Txirbesek. Gerretan, etxaiaren aurrean, gertatzen diren ihesaldi handiak, duintasun ezaren eredu dira. Edozein zapaltzen da, edozein entregatzen da norbera salbatzeagatik. Galetzen zidan. Irakurri duzu, Irene Nemirovskiren eleberri zoragarri hori, Suite Frantsesa. Jendeak Alemaniarren mehatxuaren aurrean Parisetik nola ihes egiten duen. Orain, esaten zuen, orain halako zerbait bizi dugu, baina ustezko bake sozialaren garaia. 14 urte pasa dira, Txirbesek erantzunera eman zuenetik, eta uste dut gauzak ez direla gehiegi hobetu. Eta zentzu horretan bitxia bezain kezkagarria da, ez? Orain dela 80 urte idatzitako novela batek, Suite Frantsesa novelak, bazen aurkotasun duen, ez? Gaur egunean gerrak non nahi bizi ditugunean, eta urrutira gabe Ukrainan, ez? Konflikto erabatekoan dauden bitartean. Eta tira, bukatzen hasteko, nik personalki eskertu behar zaiola, ez? Albert Daniari Suite Frantsesaren berzio argitaragabe hau kaleratu ditzana. Eskertu behar zaion bezala lehen berzio hura 2011an argitaratu izana. Eta Nemirovskiren ez dezagun ahaztu guztira beste lau lan ere argitaratu izana. 2009an Arimen maisua, 2011an Virginiak, ipuin bilduma, 2012an Odolaren zua, eta 2017an Gaizki ulertua, eleberriak. Eta Nemirovski besteak beste eta Kiefen jaio arren familia judutarra beratz batean, ez dezagun ahaztu euskalduna zen, euskal hiztuna. Uda guztietan familiarekin Nemirovskitarrak etortzen ziren Biarritzera, Donibane Lohitzunera, Hendaiara, helduz Hendaiara, uda pasatzera udatiar, ez? Eta hau beste anedota bitxi bada, baina gurasoek herriko, esan dezagun etxalde, eder eta handi bat hartzen zuten bitartean, iren alaba, bidaltzen zuten ostatu, esan dezagun, xumeago batera, ez? Hori bai, zaintzaile batek, eta antza zaintzaile hura zen euskalduna euskal hiztuna, eta zaintzailearekin ikasi zuen Irenek euskaraz. Beraz, horregatik ere, eskertu behar zaio Albert Daniari, Suite Frantsesaren berzio argitaragabe hau kaleratu izena, eta uste dut liburu honetara gerturatzen den irakurlean, azkarrazko igarriko diola zergatik. Eta besterik ez, berriz ere jozkazuria da. Oso ondo, eskerrik asko, Aritz, eskerrik asko, eman duzun panorama zehatzarengatik. Horraino, beraz, Irene Nemirovskiren Suite Frantsesaren berzio argitaragabe honen aurkezpena. Azkeneko zatia utzi dugu, Agota Kristofen kuaderno handia eleberri esan behar nuen, eta beti sortzen zait zalantza eleberri esan behar otedan, frantsesek duten, frantsesez dagoen terminoaren parekidea ez daukagulauko, euskeraz. Frantses batek esango luke rezi autobiografik, alegia hitzez hitz itzulita esan genezake kontakizun autobiografikoa. Horrek frantsesez badu nolabaiteko naturaltasun bat eta sarbide bat kontzeptualizazioan ez euskeraz, ez espainolez ez dauka inbestekorik. Esan dezagun, kuaderno handia testu autobiografiatik asko duen testu bat dala. Fikzio bat dala, oinarrian errealitatea duen. Eta esan dezagun, lehenik eta behin, kuaderno handia, honezkero, bete-betean dagoela, 1987an argitaratu, lehen aldiz argitaratu genuenetik ona, bete-betean dagoela Euskal Letren Errepublikaren erdigunean. Oso liburu gutxi dira gurean 13.000 ale, gora ale saldu dituztenak. Oso gutxi. Agota Kristofen kuaderno handia da hoietako bat. Uste genuen, Euskararen beraren errealitate soziolinguistikoa eta literarikoa kontuan izan da, honezkero ja urteak
egin dituen itzulpen batek merezi zuela horrelako eguneratze bat. Hitz egin genuen Eskarne Mujika Gallastegi itzultzailearekin, bera ados, gustora egingo lukela, egin du, eguneratu du, egungo euskara literarioak dituen berezitasun eta gaurkotasun ekarri du testua, eta hemen dugu bai azal berri batekin, bai maketazio berri batekin, bai itzulpen eguneratu batekin. Nik testu hau ezagutzen ez duenarentzat irakurri dut Eskarne Mujika Gallastegik berak hitzaurrean dioena liburuaren edukiari buruz. Honako hau dio. Drama pertsonalaz gain ingurunea ere ankerra suertatu zitzaion halabeharrez. Agota Kristofi, noski. Bigarren Mundu Gerra, naziak, okupazioa, estalinistak, 1956ko Hungariako matxinada, bi Europak, gozea, miseria, beldurra, erbestea, heriotza, gerra. Umetatik bihotza erdibiturik izateak sor dezaken bizi guztirako saminak nonbaitetik irten behar zuen. Eta bi mutiko bikiren kontakizun txundigarria idatzi zuen Agota Kristofek. Koaderno handia. Hain ezaguna zitzaion giro anker bera islatu zuen liburuan. Barruko eten hori beti dago presente Agota Kristofen lanean. Baina literaturaz jantzirik. Egia ez baita bat bakarra. Dena gezurra ez den bezalaxe. Alegiazko errealitateak nola baita literatur oro, egiaren parte ere badira. Liburu zirraragarria da, kontatzen denarengatik eta kontatzen den eragatik. Agota Kristofek idazten du ez antzeratuz mutikoen hizkera, bai ordea sinesgarri egiten mutikoen bizipenak. Idazten du soil xume, ez dut esango errex, xume idazten du, eta batez ere sarkor idazten du. Hitz bakoitza sartzen zaizu arimaren ondoraino. Eta idatzi zuen liburua berea etzan hizkuntza batean, frantsesez. Berak erbesterako bidea hartu zuenean, Hungariatik azkenean Suizara joan zan. Eta Suizan, bizi behar baitzan, bere hizkuntza alde batera utzi behar izan zuen, eta frantsesa ikasi eta erabili. Eta berak beti esan izan zuen frantsesa berarentzat hizkuntza etsaia zala. Alegia berea, bere hizkuntza propioa zapaltzen zion hizkuntza zala. Baina ezinbestez hartu behar zuena. Oso gogoeta politak daude Agota Kristofenak gai horri buruz, hizkuntza etsaiari buruz. Guk duela pare bat urte argitaratu genion, euskaraz argitaratu genion, analfabetoa idazle liburuzkan. Hor, gomendatzen dut, hortaz gehiago jakin nahi duenak irakurri dezala, ordu betean, ordu terdian irakurtzen den liburu marabilosoi. Eta bueno, horra, beraz, gaur koaderno handia berriz ere, azalera ekarri duguna da zinegile hungariar batek liburu honetan oinarrituta egin zuen izen bereko, izenburu bereko pelikularen protagonistak dira. Bi bikiak, anai bikiak, eta Amonaren figura gune-gunekoa. Berriz diot, euskal irakurleak liburu honen berri badu, zorionez. Gu saiatu gara
duintzen eta eguneratzen euskal irakurleak hain harrera ona egin dion liburuari. Hori besterik ez, eta gozatu zazue irakurtzez.